Aupa, familia, ze moduz zer? Konturatu zarie, ara txabaletan, zenbat osto mota dauzen? Bala zaiku, badakigu zelan lagundu. Bazabe azpin erbarixo bat indu. Erbarixo bat, zer hori? Ostuak inozatutako liburu bat. Ikusi eta ikasi. Santarretako parkean zuen hau. Zagarrondua eta kaki ondua. Matz ondua eta kiwi ondua. Anabia eta momosia. Magatz ondua eta urkia. Azkigarra eta dauzun alkifreak. Porruko txarrako basoan zuaitz ugari. Gorostiz eta pagua. Txaurru ondua eta artelatza. Eta gure baserrixetan danetik. Erengatza eta martxiko ondua. Okada ondua eta kerilla ondua. Kastana ondua eta naranja ondua. Aguakate ondua eta limoi ondua. Olibo ondua eta piko ondua. Mespilla ondua eta mandaren ondua. Errekabazterrien honetxo ikusiko dituzue. Artia eta makala. Leizarra eta altza. Platan ondua eta izeia. Satxa eta gerezi ondo aran ondoak. Lekuoia eta likiran barra. Alzifea eta san legaltia. Morera eta eskia. Ariz, amelikara eta kamelia. Zazia, kasa eta intxurra. Palmondua eta indigaztain ondua. Eta txabaltako gazuetan? Amez eta pinua. Agina eta lori txuria. Ere rastagusta jatzue. Hau da gure antxorra. Danon artean zaindu daigun.